Euskal Hiztun Berrien inguruko lan hau, lehen esan dudan moduan, ikerketa lan baten emaitza da, ikerketa nahiko luzea izan da, eta ikerketaren helburu nagusia izan da Euskal Hiztun Berrien ikuspegi orokor bat ematea, ezta apur bat argazki orokorra, zeintzu dira gaiak, zeintzu dira ardurak, zeintzu dira talde hau zelan deskribatuko dugu, ezta hori izan da helburu nagusia. Talde hau zergaitik ikertu behar da, guk nahi ikertu behar da talde estrategikoa delako, ezta? Grafika hori denok ezagutzen dugu, ez da berria, ezta? Hor zer ikusten dugu, urdina ikusten dugu urterik urte, esan dut adin taldea kontuan hartu eta zaharrenetatik gaztenetara joan da, urdina zabalduz doala, ezta? Horrek zer esan nahi du, Hiztun Berria gero eta gehiago direla, bai numerotan, baita eunekotan ere, ezta? Deno dakigun ikusten dut ez dela asko azaldu behar, oso talde estrategikoa da euskararen normalizaziorako. Eta talde honen presentzia, ganera, klabe batzuk berez aldatu ditu, ezta? Ze lehen euskararen normalizazioaz pentsatzen genuenean, pentsatzen genuen, hori euskaldun zaharrak, eta zer egiten duten euskaldun zaharrek, eta erabiltzen duten ala ez, eta fokoa hor zegoan natiboetan, ezta? Euskara familian ikasi dutenak ziren eredua, eta funtsa, eta zentralidade osoa zeukaten, ezta? Baina momentu honetan, eta gero eta gehiago, eta mendik aurrera, eta gehiago, gehienak ez dira izango olakoa gutxi izango dira, gehienak izango dira Hiztun Berriak, hau da, familian ikasi ez dutenak, eskolaren bidez ikasi dutenak, ez da, gehien bat, eta ganera testuinguru nahiko erdaldunetan bizi direna, gure hirietan, ez da, Bilbo inguruan, eta Donostia inguruan, eta Gasteizen bizi direnak. Orduan, horrek apur bat aldatzen du Euskaldunen komunidadearen osaera, konfigurazioa eta kontuan hartu behar dugu. Orduan, ikerketa horretan, esan dudan moduan, guk nahi izan dugu ikuspegi orokorra eman, aztertu dezagun, talde hau, eta hasieratik galdera batzuk planteatu genituen, hor daude batzuk zerrendatu, eta ideia bat izan dezazuen, liburua irakurri nahi baduzu, nolako gaiak aurkituko dituzuen hor, jakin nahi izan dugu ikaste prozesua zelan bizi izan duten Hiztun Berriek, zelako esperientzia izan duten, positiboa, negatiboa, ondo bizi izan duten, nolako motivazioak izan dituzten, edo euren gurasoek hartu dutenean erabakia, eskolaratzearena, zergaitik egin duten hori, jakin nahi izan dugu baita zelako gaitasuna eskuratu duten. Ez zelako gaitasuna guk linguistikoki neurtu dugulako. Hori ere egin dugu, zati baten, baina hori baino gehiago jakin nahi izan dugu zelan sentitzen diren eskuratu duten gaitasunarekiko. Orduan hori galdera oso importantea izan da. Jakin izan dugu bebai, erabilera patroia, erabiltzen dut, ez dut erabiltzen, noiz, nortzuk, ze patroi ezberdin daude, zergaitik patroi bat ala bestea, eskola amaitutakoan, murgiltzetik joan direnak amaitutakoan, erabiltzen dut, ez dut erabiltzen, zer gertatzen da horrekin. Beste gai, kontzeptu bat erabiltzen dugu guk hiztun aktibo bihurtzearena, orain hiztun aktibo aktibatzea eta asko, nik uste dut azken urtean, edo urte pare batean, asko entzuten den terminoa da. Guk ere erabiltzen dugu apur bat mudantzaren pareko edo, gero itxeingo dut horretaz. Hiztun aktibo bihurtu dira, ala ikasi dute eta jazta. Zergaiti batzu bai eta beste batzuk ez non daude klabeak. Beste gai importante bada transmisioa, Hiztun Berriak familia barruan ari dira hizkuntza euskara transmititzen, bai ala ez. Familia barruko politika zein da, eta hor eredu ezberdina daude, argi dago, bai horretaz ere harakatu nahi izan dugu. Zeintzu dira hobesten dituzten transmisio ereduak, zer uste dute transmisio ereduei buruz, horiek ere galdera importantea dira. Eta ja amaitzeko, esan dut, beste galdera asko ere badaude, baina hauek apur bat garrantzitsuenak edo azpimarratzearren, jakin nahi izan dugu zelan sentitzen diren erabiltzen duten euskararekiko. Eta hor sartzen da lehen aipatu den gaitasuna, baina baita erabiltzen duten aldaera. Eta aldaera esaten dugunean, esan nahi dugu batetik euskalkia batua, kontua, ez nik batua dakit eta batua baino ez, edo herriko hizkerare ikasi dut, baina baita erregistro aldakortasuna.
Aldaera aldakortasuna dauka, eta moneolitikoa beti berbera egoera guztietarako. Orduan kontu biak sartzen dira hor. Azken batez, galderarik nik esango nuke importantena zein da, baina benetako euskaldunak sentitzen diren. Ni benetako euskalduna naizela sentitzen dut, ala ez, hori da galderarik importantena. Zergaitik, azkenean benetako euskaldun sentitzea, hau da eroso ondo sentitzeak, ekarriko du erabilera, ekarriko ditu beste gauza danarekin erlazionatuta dagoelako. Orduan, horiek izan dira abiapuntu galderak. Zelan egin dugu hau, metodologia. Lehenengo eta bat esan behar dut, orain arte ez dut esan, hiztunberri terminoa erabiltzen dugu, eta hiztunberriak dira guretzat euskeraz ondo dakitenak, ondo hitz egiteko gai diranak, edo eguneroko bizitzan euskeraz funtzionatzeko konpontzen direnak, eta familiatik kanpo ikasi dutenak. Horiek dira. Baina gero horiek kontuan hartuta gu gure lagina murriztu dugu apur bat. Eta beste variable bi ipini ditugu, batetik euskera maila ona izan behar dute, C1 maila edo, markoaren arabera, eta gero bestalde, 18-55 murriztu dugu, ikerketa egingarriagoa egiteko, danak ezin ditugulako kontuan hartu. Orduan, erabili dugun metodologia osagarria da, metodo kualitatiboak eta kuantitatiboak uztartuta, aztertu dugu hau dena, metodologia hau aurreko lan baten batzuk igual ezagutuko duzu, erdaldunen jarrerak aztertu genituen eta argitaratu genuen 2009an, Ane Ortega eta biok beste batzukin, eta ikerketa horretan, ikusi genuen metodologia oso egokia dela, oso emankorra suertatu zen, ezta? Orduan, metodologia honetan egiten duguna da, azterketa kualitatibo sakon bat egiten dugu, datuak jasotzen ditugu eztabaida talde eta elkarrizketa bideratuen bidez, erdi bideratuen bidez, eta gero hor, lehenengo analizia eginda, erabakitzen dugu zeintzu diren gairik importantenak, edo maiztasuna da agerpena neurtu nahi ditugunak. Beste ikerketa batzutan alderantziz egiten da, lehenengo egiten da azterketa esploratzaile bat kuantitatiboa, parkatu, eta gero zergatietan sakontzeko jotzen da kualitatibora. Guk alderantziz egin dugu, pentsatzen dugulako emankorragoa dela. Bai oso importantea da, azterketa kuantitatiboa ere, inkesta baten bidez neurtzen da, bai oso importantea da konturatzea, azterketa kuantitatiboko galde sorta kualitatiboan dagoela oinarrituta. Kualitatiboan irtendako ideia nagusiak garrantzitsuenak direla kuantitatibora pasatzen direnak, batetik, eta gero bestalde, importantea da azpimarratzea, partaidek eurek verbalizatu dituzten bezala trasladatzen direla galde sortara. Hau da ez, gure berbak erabilita, baizik eta euren berbak erabilita. Orduan, guk uste dugu, azterketa hori modu osagarria dela, bi ikerketak osagarriak direla eta ezin direla banatu. Kuantitatiboa ezin da ulertu kualitatiboa ikusi gabe. Orduan, azken batez, zenbat partaide ditugu, 75 partaide ditugu kualitatiboan, horiek dira eztabaida talde eta elkarrizketa erdibideratuetan egon direnak, horietatik, orain buruzari naiz, 10-12 bat euskaldun sarra dira, gainontzeko guztiak hiztunberriak, zergaitik, gure helburua esan euskaldun sarren jarrerak esperientzia jasotzea, baina momentu baten konturatu ginen kontu batzuk, batez ere hori benetako euskaldun sentitu eta apurbet hizkuntza ideologiekin eta zerikusia dutenak eta identitatearekin kontrastatu behar genituela natiboekin, ezta? Eta orduan horregaitik bi eztabaida talde egin genituen euskaldun sarrekin batez ere gai horietan kontraste bat lortzeko. Eta gero kuantitatiboan 614 partaide izan ditugu, EAE osokoak, eta horiak sartu dira lagina ordezkatzaile izan dadin, aldagai batzuk eta abar, eta ziadeko enpresak egin zuen datu bilketa eta guk analizia. Nongo datuak, azterketa kualitatiboan, Eibarko daturik ez daukagu, hortik hasita, Eibarren eskinan ibili, baina herri guzti horietako datuak baditugu. Datuak jakina ez dira, datuak hor jaso ditugu, baina horrek ez du esan nahi, Bermio jaso duguna, Bermioko ordezkatzailea da, nik ez ezer.
ez dauka horrek horrenbesteko garrantzia. Hemen garrantzia daukana da ikustea partaideak aukeratu ditugula 4 gune soziolinguistikoetan, ez da, 4 gunetako partaideak nahi genituelako, baina kontuan hartu behar da, hiriburuak oso ondo ordezkatuta daudela, berez, baina, hiriburuetan aparteko interesa izan dugula, Bilbon, Donostian eta Gasteizen, horko partaidek pisu gehiago izan dute. Beste barik, liburuaren kapituloak, apur bat, liburuaren kapituloek erakusten dute, lehen azaldu ditudan galdera gutxi gora beraz, kapitulo badago ikaste prozesuari buruz, beste bat erabilerari buruz, eta hor dago ohiturari buruz, eta gaur hitz egingo dudana, beste kapitulo badago familia hizkuntza politikari buruz, da familia barruan zelan kudeatzen diren hizkuntzak, eta batez ere transmisioari begira nolako ereduak hobesten diren, beste kapitulo badago hizkuntza ideologia eta identitatearen ganekoa, hor sartzen dira euskarekiko balioa, konpromiso mota ezberdinak, eta baita kontu hau hizkuntza identitatearena, zelako hiztuna naiz, eta zelan sentitzen naizen horrekiko, gero azterketa kuantitatiboa dago, aparteko kapitulo baten, eta gero azken kapituloa da hiztun berri gazteen ingurukoa, apur bada, aurreko guztia kontuan hartuta esandako gaztei buruz esandako gauzen bilduma eta beste gogoeta bat, beste irakurketa bat gazteengan zentratuta, horiek ere hiztun berri guztietatik, hiztun berriak estrategikoak badira, gazteak bare estrategikoagoak, ezta? Orduan, gaur zeri buruz hitz egingo dugu, esan dudan moduan gaur, gaia eskatu ziaten ohiturari buruz hitz egiteko, orduan erabilerari buruz hitz egin behar dugu, ezta? Orduan, lehenengo azalduko dizuet zelako erabilera patroiak aurkitu ditugun, gure laginean, ezta, gure ikerketan, gero hitz egingo dut apur bat erabilera azaltzeko gakoei buruz, horien artean dago ohitura, eta batez ere ohituran zentratuko naiz, besteak ere aipatuko ditut, eta hori egingo dut, bai ikerketa kualitatibo zein kuantitatibotik datuak hartuta, bale? Hau da kuantitatibotik datorren datu bat, ezta? Kualitatiboan gu konturatu ginen, gu intuizioa ere badugu denok, ezta? Erabilera patroi ezberdina daudela. Hiztun berrien artean batzuk ia euskeraz bizi dira, mutur baten daudenak, esan dezagun, beste muturrean daudenak ez dute sekula erabiltzen, ezta? Edo ia inoiz ere, eta gero kontinuum horretan patroi ezberdina daude, bale? Orduan, kuantitatiboan hori neurtu genuen. Eta orduan, galdetu genuen hor daukazua galdera, ezin da irakurri, nik irakurriko dut, ezin da irakurri osorik, ezta, hori baltz hori dagoelako. Egun normal batean, zein neurritan erabiltzen duzu euskera, hori da galdera, eta erantzunak ziren, beti edo ia beti euskeraz, euskeraz erderaz baino gehiago hor dituzuenak. Hor zer ikusten dugu? Hor ikusten dugu, beti edo ia beti euskeraz erabiltzen dutela, hiztun berrien 2/2 ez da llegatzen, ezta? Euskeraz erderaz baino gehiago 8%, orduan 10% batek esan daiteke nahikotxo erabiltzen duela, beste 20 batek ere, nahikotxo esango nukeenik, ezta, ze euskeraz erderaz beste egitea nahikotxo da, ezta, daukagun egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta, eta ja bestek, askoz ere gutxiago, ezta, erdi batek esan zigun, beti edo ia beti erderaz egiten dutela, bale? Kontuan, mesedez gogoratu, gure ikerketa honetan sartu diranak, hau da, gaitasun aurreratuko hiztunak direla, ez direla, ze izan ere, gure partaideek, kualitatiboan, batek baino gehiagok esan zigun, behitu nirekin ibilitako, adibidez gazteen kasuan, nirekin eskolan eta murgiltzan ikasitako nire lagun batzuk, momentu honetan elirateke gai esango, eztabaida honetan euskeraz ibiltzeko, ezta? Baina horiek ez daude, horiek kenduta ditugu ez dira sartu ikerketan. Baina, benetan ikusten da, erabilera askorentzat oso txikia edo ez dela ezer, ezta? Bueno. No responde, ondo hasi gara. A ber. Gakoetara pasatuko gara. Usten badigu, beste bat txuleta atarako dut nik. Uste dut, ez duela jarraitu nahi.
Reiniciar, enara non dago? Hala. Bueno, gakoetara ni jarraituko dut, hori egiten duen bitartean, zebestela. Bueno, orduan, erabilera trabatu da eta berriro egingo du. Bueno, ni jarraituko dut, bale? PowerPoint barik ere uste dute errez jarraituko duzuela. Bueno, orduan, erabilera patroi ezberdina ditugu, bai importantea da jakitea, erabilera zerk eragiten duen, ez da zeintzu diren gakoak. Eta orduan, azterketa kualitatiboan aurkitu genituen gako batzuk, ja, oso ondo. Horrein, hobeto dabil lehen baino. Bale, ederto. Orduan, azterketa kualitatiboan ikusi genuen partaidek eurek aipatzen dituzten gakoak, hau da, nik asko erabiltzen dut, ez dut erabiltzen, zer dalata, aipatzen zituzten gakoak, hauek direla, ezta? Batetik, testuinguru soziolinguistikoa eta sareak, eta horiek apur bat lotuta azalduko ditut, bai ezberdina dira, bestalde gaztelaniaren presioa, gaitasuna askotan agertu zen, eta baita ohitura ere. Ohitura utzi dut azkenerako gure gaia dalako gaur, ez dalako garrantzitsua. Bueno, erabiltzeko aukerak. Erabiltzeko aukerak esaten dugu testuinguru soziolinguistikoa eta sareak guk aztertzen ditugu batera, baina banatuta. Zer gertatzen da? Askotan, testuinguru soziolinguistikoa eta sareak batera datoz, hau da, testuinguru oso euskaldunean bizi zara eta horrek errazten du euskera bidezko sare askotako partaide izatea, eta erabilera erazten. Baina ez beti, ez da derrigorra, zezu bizi zaitezke oso leku euskaldun baten, eta benetan zure sareetan ez erabili euskera, naiz eta denak euskaldunak izan. Eta holako kasuak aurkitu ditugu kualitatiboan, bale? Eta alderantziz ere gertatu daiteke, eta denok ezagutuko ditugu kasuak, ez da, zu bizi zaitezke Bilbon edo Gasteizen, eta euskera nahikotxo erabili. Zergaiti sare esanguratsu garrantzitsuak dituzulako harreman hizkuntza euskera den sareak, ez da. Orduan horiek guk uste dugu ezberdinduta ikusi behar dugula. Bueno, testuinguru soziolinguistikoa deno dakigu oso importantea dela euskararen kasuan. Oso testuinguru soziolinguistiko ezberdinak ditugu, eta orduan testuinguru gu deitzen dugun oztopotzaian, oso erdaldunean, euskaldun gutxi dauden lekuetan, oso zaila da, oso prominentea da klabe hau, ezta, edo aldagai hau, eta askotan errepikatu da. Hemen aipu bat, hemen aurkezpen honetan aipu asko eman nahi ditut, ze partaideen berbak dira, ezta, eurak esan da bezala, eta oso ondo ikusten da eurak nola bizi duten hori, ezta. Baitu, mutil honek zer esatu duen, trapagaranekoa da, berak B ereduan ikasi du, euskeraz, egiten du, ezta, momentu honetan ganera lehen hezkuntzako gradu egiten ari da, oda lehengo magisteritza ikasketak, beraz, bere lanbidean, badaki euskeraz arituko dala, ezta, aldeko jarrera dauka, baina bitu zelan bizi duen berak hau dana, ezta, bera kontatzen digu, pero ke handaz, hori esaten diote berari bere lagunek, bere moduko lagunek, ze bere lagunak ere euskalduna dira, bere modukoak dira, ezta? Pero ke handaz, zu trapaganera joaten zara, azten zara euskeraz hitz egiten eta esaten dizu kuadrillako batek, pero ke handaz tu hablando en euskera, como oso arraroa ikusten dute. Eta orduan beste batek izan, naiz eta jakin euskeraz hitz egin, bai, bestek ere badakite euskeraz, ezta? Eta nire kuadrillakoek ia denok D ereduan ikasi dute, berak ben, gainontzekoek D ereduan ia denok. Eta euskaldunak sentitzen dira, eta hemengoak dira, baina, klaro, oso arraroa ikusten dute, le suena muy mal hablar en euskera. Benetan eurentzat oso arrotza da. Beste aipu bat emango dizuet, testuinguruaren garrantzia zelakoa dan, erakusteko, Zumaian jaso genuen datua da hori, zu laburduretan ikusten da, pertsona honek, oraintxe ikusiko dugu, zelan planteatzen duen, ez da, berak esaten du, eta esaten dut, suertea, testuinguru soziolinguistiko mesedegarrian edo euskaldunean jaustea, bizitzako zirkustantziak direla eta hori suertea da, argi eta garbi esaten du berak, ez da. Nik suertea ere, bai, zeren nerekin ibilitako batzuk, talde berdinean, ez zuten igual hainbeste suerterik izan, Bilbo baten lana aurkitu zutelako, Naparrun ere bai, eta naiz eta klaseak euskeraz eman, erderaz egiten zuten bizimodu normala.
normalago edo familiarrago, eta ikusten da pizkat galdu bezala. Niri aldiz tokatu zitzaidan zonalde honetan, bai, Zestuan, Azpeitin, Zumaian, Euskaldun zonaldea da, eta orduan bueno, hemen txibili naiz, eta suerte handia izan dut, ezta? Hau da, heldutan ikasi duen pertsona bat, eta gero maisua dana, eta orduan onartzen du, testuinguru soziolinguistiko aldekoa izan duela berak, ezta? Oso importantea da. Bueno, sareak, esan dudan modan, testuingura eta sareak ez da gauza bera, ezta? Hemen zer daukagu? Hemen daukagu Gasteizeko kasu arrakastatsu bat esan dezagun. Ezta? Gasteiz ez da oso leku euskalduna, berez ez daukagu, gure imaginarioan ez da oso leku euskalduna ekotxo dago Gasteizen. Baina oso sakabanatuta bizi dira, baina pertsona batzuk lortzen dute sareetan integratzea eta euskera asko erabiltzea. Adibidez, pertsona honek, ezta? Esaten du, apurat bere hizkuntza biografia kontatzen duenean, nolako esperientzia izan duen, kontatzen dugu, ezta? Bikotearekin eskondu, bikoteak nik baino, hau da, heldutan ikasi zuen bat, ezta? 17 urterekin euskaltegira joan zen, erabaki zuen ikasi behar duela eta ikasi zuen. Eta gero, bikotearekin eskondu, bikoteak nik baino gutxiago zekien, baina hala ere ahalegindu zen, eta azkenean gure arteko hizkuntza euskara bihurtu zen, seme-alabak izan, haiek ere ama hizkuntza bezala euskara, ja lehen hizkuntza bezala jaso dute, seme-alabek, gehien bat gurean hitz egiten da euskara familian, ez bakarrik gure etxean, etxe-etxekoek, ezta? Arreba batek ere badaki, arrebak ere ikasi du, gerora, ezta? Semeak ere, bere semeak, eta orduan, etxekoen lagunekin euskeraz egiten dugu guztia, bai? Pertsona honek euskeraz asko hitz egiten du, bere egunerokoan. Familian egiten duelako, lanean egiten duelako, eta lagun batzurekin egiten duelako, ez danekin, baina batzurekin bai. Beste batzuk sareak egiteko, testuinguru oso lagungarria ez den baten, sareak egiteko zailtasun handiak izaten dituzte. Baina hala ere jarrera oso proaktiba daukate, eta hemen dago oso adibide ona, ezta? Neska hau getxokoa da, berak ere ikastolan ikasi du, ereduan ikasi du, ezta? Baina hor dabil, ezta? Burrukan, sare euskaldunetan sartzeko eta euskera erabiltzeko, ezta? Oso jarrera proaktiboa dauka. Eta behitu bera ganera zelako berbak erabiltzen dituen, ezta? Apurra beltzago agertzen dira berba horrek, oso semantikoki oso kargatuta dauden berba dira. Bai, ari gara lortzen, holan taldetxo euskalduna egiten. Orduan galdetu nion, horrez esan nahi du, kontzientea eta nahita egin duzula, alegina egin duzula, ezta? Eta orduan berak, edozein hizkuntza minorizatuan izango da, ez? Baina euskararen kontuan alegina dala, eta aukera dala, eta egin behar duzuna esfortzu handia hortik ateratzeko, eta aukerak egiteko, ez? Ez da bat ere erreza, orduan badago eremu bat, oraindik laguna ditut gazteleraz egiten duguna, baina beste batzuk eta berriak batez ere euskeraz egiten duguna. Orduan, poliki-poliki, eta orduan berriro galdetu nionik. Orduan lagun euskaldunak topatu dituzu, eta berak, hori da, eta kontzienteki bila joan zara. Kontzienteki bila, lagun euskaldunen bila joan zara. Bai, pizka bat, bai, ezta? Pertsona oso proaktiboa da, eta orduan ari da, hor lortzen. Gaztelaniaren presioa bargi dago. Hori beste faktore oso importantea da, ez bakarrik testuinguru oso ordaldunetan, oso euskaldunetan ere bai. Askotan agertu da hori, adibidez hau Bermiokoa da, Bermioko aipu bat, eta hor esaten da gaztelaniaren presioa oso gogorra dela, eta horrek askotan egiten digula, ezta? Irakurriko dut. Badakozu, igual, zure beharran badakozun, zera liburuek edo zera euskeraz, igual ikasten zu, igual edo ez dait, edo behar bozun ziozer, erabailgarrie, ziozer zure beharrarako, eta euskeraz, igual ateraten zu, eskedana da, erderaz. Osea, eta erderaz dagoen lez, eta orduan beste batek, beste partaide batek izaten du, errezena alperra gara, eta errezenera jotzen dugu, gaztelaniaren presioa gaitik. Bere gako importantea da. Gaitasuna. Gaitasuna, lehen esan dizuet, gaitasuna ere oso presente egondala azterketa kualitatiboan. Eta hau irakurriko dugu, hau okerrez panago, hau da lehengo mutila, trapagaraneko mutila. Gogoratzen zarete? Begiratu bere gaitasunari buruz ere esaten duen. Nire kuadrilan adibidez gertatzen dena da jente uste dut ez dela erosoa sentitzen euskeraz hitz egiten.
asko erosago sentitzen dela gaztelaniaz hitz egiten, zeren ez dakite oso ondo gauza batzuk esaten. Eta horrezagaitik boitura izan da gaztelaniaz hitz egitea, txikitatik, eta horrezagaitik egiten dugu gaztelania. Nire adibidez ere bai, unibertsitatean gertatzen zaidana da, noizbenka, arbelara irten behar nahi zenean, zerbait hitz egiteko, edo zertxo bait buruz, edo PowerPoint bat esplikatu behar dudanean, edo esaten dut, lo voy a preparar, sabes? Ez que ez daukat konfiantza niga, sabes? Horrezagaitik, eta beti, eta gainera nire klasekideek, ere bai, euskalduna dira, eta batzuk Gernikakoak, beste batzu Bermeokoak, baina, klaro, gure artean gazteleraz hitz egiten dugu. Eta beraiek noizbenka esaten didate, las preparau, has metido una gamba? Klaro, eske azken finean nik ez daukat konfiantza euskeraz egiteko. Orduan hori, ez dauka konfiantzarik, ez da eroso sentitzen, eta orduan naiz eta aldeko jarrera daukan, eta saiatu nahi duen, asko kostatzen zaio. Eta asko kikiltzen da baita euskaldun zaharren aurrean. Hori ere implizitu dago hor, eta beste lekuren baten ere, beste momenturen baten esan zuen. Eta orain sartuko gara ja apur bat, hizkuntza ohituran. Ohitura. Ia ohitura, partaidek hizkuntza ohitura, ez hizkuntza ohitura, partaidek ohiturari buruz asko hitz egin zuten. Berba hori askotan agertu zen. Eta berba hori erabiltzen denean, edo erabiltzen zutenean, zentzu bitan erabili zuten. Normalean, denok konturatuko zarete nik ere zentzu bi horietan erabiltzen ditut, ezta? Ohitura batzuetan da, joera, apur bat esateko, ez daukat ohiturarik euskeraz egiteko da, nire joera ez da euskeraz egitea. Hori esan nahi dute. Eta beste zentzua da, harreman hizkuntza. Pertsona bategaz, nik esarri dudan harreman hizkuntza, gaztelania da edo euskera da. Eta hori da, eta normalean ideia hori etortzen da beste idoia batekin oso lotuta, ezta? Harreman hizkuntza aldatzea zaila da, ideologia deitu dugun ideiarekin. Ideologia hori, harreman hizkuntza aldatzea oso zaila edo ia ezinezkoa dela oso zabalduta dago. Oso zabalduta dago. Batzutan ideologia horrek euskeraren kontra egiten du, askotan, gehienetan, baina beste batzutan alde ere bai. Ze pertsona batekin euskeraz esarri baduzu harreman hizkuntza, partaide batzuk esaten dute bai hori ere oso aldatzea da. Oso zaila da aldatzea. Orduan batzutan alde, beste batzutan kontra egiten du. Hemen irakurriko dugu aipu bat, hau da, Sestaon Bizkaian eskerraldean batutako datua, zenbat eta hurbilago izan harreman bat, zailago da gero hizkuntza aldatzea. Eta batzu dira, beti-betiko laguna, gero euskara ikasi dugu bakoitza bere bidetik, eta oso zaila egiten zaigu euskarara pasatzea. Eta nik uste dut hori dela arazoa. Askotan harremanak eta sareak eta hizkuntza ohiturak zer diren. Hori oso zaila da aldatzea. Eta hori, zenbat eta hurbilago izan harremana, are eta zailago. Hori, hizkuntza ohitura, oraintxe irakurri dudan aipoa, pertsona heldu batena da. Euskara bigarren hizkuntza bezala ikasi duen pertsona batena. Baina arazo hau, nik esango nuke are larriagoa dela gazteen kasuan. Beitu gazte batek zer esaten duen, ezta? Testuinguru nahiko erdalduneteko gazte baten ahotan, hau da Bilbon jasotako datua da, Bilboko pertsona bada. Zendo guztiok ikasi dugu euskeraz beti. Hau da, ereduan beti danik. Eta ez dakit moda baden, edo moda bat zen, ez dakit. 10 urte genituenean, eta 16 urte genituenean baita, baina nire ohitura beti izan da gazteleraz hitz egitea. Baina beti, patioan eta klasean baita gure artean hitz egiterakoan, beti gazteleraz. Eta, gero ikastolatik irten eta gaur egun ere beti hitz egin dugu gazteleraz. Eta ez da euskararekiko ez dakit zailtasuna daukagulako. Bere kasuan bera uste du ez dala gaitasuna arazoa, hori argi dago. Aurreko mutilarentzat pasa gaitasuna, berarentzatez. Baina ez daukago ohiturarik, ez daukago, gure arteko hizkuntza kulturala eta harremanetarakoa gaztelera da. Orduan horregaitik ez dute erabiltzen ez gaitasuna dalako arazoa. Baina, begiratu pertsona berberak beste momentu baten esan zuena. Nik unibertsitatean egin dituen lagunekaz euskeraz egiten dut. Markinako bat, Azpeitiko bat, Azkoitiko bat, Zarautzeko bat. Tanak leku euskalduna dira, ezta? Segureni bere buruan pertsona horiek euskaldun zaharra dira, batzuk ez dira izango.
izango dira euskaldun berriak, baina berarentza dira euskaldun oso, euskaldun peto-peto esaten duguna, ezta? Horiekin erreza da euskaraz egitea, bai? Baina ez dakit, 5 urte edo 6 urte dituzunean, horrelako jarrerak edo jokabideak ez dituzu barneratzen, eta badakizu benetan zelako papera jokatu, ez dakizu benetan zelako papera jokatuko duen hizkuntzak zure bizitzan. Eta hartzen duzu, ez dakit horrelako rol bat, eta gazteleraz hasten zara erlazioa izaten, eta gero hori aldatzea oso zaila. Doan, harreman aldatzea oso zaila da, harreman luzea bada zailagoa, eta ganera harreman intimoa edo oso estua bada zailagoa. Baina, errezagoa da harreman berrietan, eta batez ere beste pertsona euskaldun zaharra bada. Orduan errezagoa da. Hori batetik. Eta gero bestalde, berak aipatzen du argi eta garbi, txikitan, ez duzu pentsatzen, ez duzu gogoeta egiten, ez da modu batera jokatzen duzu, ja nagusitan kostienteagoa zara, eta orduan hori ja apurrat monitorizatu edo erabaki bat hartu dezakezu. 2 puntu oso importantea dira. Eta 3. azpimarratuko nukena da unibertsitatea, gero bueltatuko naiz horretara. Oraintxe bertan bueltatuko naiz. Unibertsitatean lagun berriak egiterakoan, batek baino gehiago aipatu du, hori momentu egokia izan dela, ezta? Beste honek ere, boitura kontua da hori, ezta? Gura dute zoan, neuri bebai, pasetan dozte ikastolan ikasi nebala euskaraz, eta beraz nire klasekide guztiak, eta beraz nire kuadrillako pertsona guztiak badakigu euskeraz. Baina inoiz ez dugu gure artean euskeraz berba egin. Eta ohitura kontua gaitik gaur egun arraro izango litzateke gure artean bebai euskeraz egitea. Alan dabe, irten nintzanean unibertsitatera, eta naiz eta gazteleraz egin karrera, honek gaztelaniaz ikasi ban. Hor, topatu nauzen beste pertsona euskaldunak bere bai, eta horrek euskaraz hasi nintzen berbetan, eta orain arte, horiekin arraro izango litzateke gaur egun adibidez gaztelaniaz egitea. Berriro, harreman hizkuntza aldatzea zaila da ideologia, ezta? Horiekin orain enaz joango gaztelaniara. Bale, oso ondo. Honek ez du gauza barririk esaten. Beste idea importante bat, kualitateoan agertu zana. Partaide batzuk esan ziguten oztopo handia euskaldun zaharrak eurak zirela. Eta hauze irakurriko dut. Hau da, Malagako goizon bat, Arratian bizi dana, ez Arrate, Arratian, Dima edo Igorren, Arratian. Berak ikasi zuen bigarren hizkuntza bezala, aspaldi, baina berak benetan nahi zuen integratu eta zailtasunak izan zituen, ez da, betu zelan kontatzen duen berak. Jentea ohitute dauzugaz hizkuntza baten berbaiten. Eta niri pasaiat, esate baterako, neukenekien euskeraz eta erderaz iten neuen, hasieran, esango da. Orduen ikasi neuenean, edo ikasten ibili bebai, nigo horatzen dut, igual tabernara sartu, eta nik eskatu euskeraz eta berak erantzuten den eustan erderaz. Baina zuk euskeraz iztezu niri, nik ezin dutzu zuri euskera egin. Eta holan pasatan jatan jente askogaz, baina mesedez, ni euskeraz nabiliten, ez dakitelako eta ikasi nahi dut, eta zuek erantzuna erderaz iten doztazue jolin, baina mesedez. Eta holan ibili behar izan nintzen, jenteari mesedez. Ezke nik zuri urteetan erderaz egin dotzut, eta orain ez dozti urteetan zuri euskeraz egitea. Berbaitea. Eta hori izan da urteetan. Nire emakumea, bere Dimako andra bategaz dago eskonduta, ez da, euskaldun zahar bategaz, nire emakumea, beragaz hasi nintzenean, nik enekien, ez da, euskeraz, eta orduan, gure harremana gaztelaniaz hasi ziren, ez da. Gero ikasi eta gurean, eta berak erantzunak niri, bere Andreak ere beti erderaz. Eta orduan berak esaten zen, ni, hau da, ez da, ni Malagan jaioa. Eta zuk, Dimako, hango mendiko baserri baten, eta nik euskeraz egin gure, eta zuk ez doztazu egiten, ez da. Olako harrak, asko agertu dira, testu inguru euskaldunetan, ez da, Arratean, Bermion, nolakoak asko agertu dira. Ez da, eurak alegin handia egin behar dabela, eta askotan euskaldunek, euskaldun osoa diranak, ez dutela laguntzen, ez da. Lehen aipatu dut kasu arrakastatzu bat, orain beste bat antzekoa dana, ez da. Iztun berria izan, baina gero familiarekin, harreman hizkuntza aldatu duena nebarrebekin. Ez da, holako beste kasu bada, lehen gaztelaniaz egiten genuen, baina orain biak bizigera Zumaian eta gure harreman euskeraz da. Holan aldatu genuen, eta orain, jazta. Holako kasuek erakusten dute harreman hizkuntza aldatzea posibila dela, eta jente asko egiten duela, ez da? Ez dela hain ezinezko.
Orduan, ikusi dugu, aipuen bidez, ikusi dugu azterketa kualitatiboan gakoak zeintzu ziren, ezta? Orduan, gak horiek pasatu genituen galde sortara, eta orduan galdera hau egin genuen kuantitatiboan. Bueno, batetik, pausu bat atzerago joango naiz. Lehen ikusi dugu, erabilera patroien grafiko erakutsi dizuedanean, gutxi gora bera eren batek, pertsonen partaideen eren batek, euskera, bueno, nahikotxo erabiltzen duela, ezta? Euskera bezain beste, bera arte, eskalan, bale? Eta bi erenak gitxi gora bera oso gutxi, bale? Orduan hori kontuan hartuta, gutxi edo oso gutxi erabiltzen dutenei galdera bat egin diegu, eta nahikotxo erabiltzen dutenei beste galdera bat egin diegu. Eta galdera izan da, zer dala eta erabiltzen duzu euskera, asko ala gutxi, bale? Kasu honetan, asko da, gako mesedegarriak ikusteko. Asko, nahikotxo erabiltzen dutela esan dutenei galdetu genien zer dalata. Eta hauek dira izan zituzten aukerak, eta hauek esan zuten aukera bakotxan, bai, hori niri gertau zait, ala ez. Pertsona gehienek aipatu zutena, izan zen euskeraz egiteko aukera denak aprobetxatzen ditu dalako. Hori guk holan proposatu genuen, baina ia 10-tik 8 esan zuen bai horregaiti da. Argi dago, gurean ondino konpromisoa eta jarrera proaktiboa behar da. Baita testuinguru oso euskaldunean ere. Eta gero ja, apurrak itxau bai, oraindik oso altu, ez da, eguneroko harremanetan euskera asko erabiltzen detelako, ez da lagunak, sareak ditugulako, argi dago, badaukazu sarerik oso aukera gutxi erabiltzeko, ez da. Eta gero ja apur bat gutxiago, baina oraindik importantea da, bizi naizen herriko euskera menperatzen dudalako, hori importantea da, jakina herriko euskera badagoen lekuetan, Gasteizenez, baina lekuan lekuko tokian tokiko aldaera badagoen lekuetan, eta gaitasuna, agertzen da hor ere pertsona askorentzat, ez da, euskaraz hitz egiteko gaitasuna maila ona daukadalako, gaitasuna ere ezinbestekoa da, jente askorentzat, eta desente gutxiago testuinguru soziolinguistikoa, hau da, nire herrian hitz egiten dalako, ze, izan ere, euskara nahikotxo erabiltzen duten asko, ez dira bizi herri euskaldun baten, oso gutxi erabiltzen dutenei, horiek izan ziren lagin osoko 200 lagun, oso gutxi erabiltzen dutela, esan dutena galdetuen zer dalata. Lehenengo oztopoa, ia denek aipatu zutena gaztelania hitz egiteko ohitura dudalako. Ohitura. Askorentzat, testuinguru soziolinguistikoa, inguruan ez delako hitz egiten, behitu ia 10-tik 6 esan zutela ezagutzen ditudan euskaldunek ez didatelako egiten, hor guk uste dugu hori nahiko altua dela eta hor zozer eragin daitekela, ezta? Erreztasun faltagaitik erdi batek esan zuen, ez da gutxi, baina berriro gogoratu behar dugu, honek gaitasun aurreratukoak direla. Baina hala ere, eta gero, besteak, jente gutxiagok esan zuten, naz geratuko besteetan. Hau hizkuntza ohitura, harreman hizkuntza aldatzearen zentzuan, aztertu daiteke beste modu batera. Mudantzaren kontzeptua batzuk ezagutuko duzu ez, hemen Euskal Herrian, termino hau Katalunian asmatu zen, baina Euskal Herrian nahiko hitz egin da mudantzari buruz, ezta? Mudantza da pertsona batek lehen hitz egiten ez zuen hizkuntza, bere errepertorio linguistikoan sartzen duenean, hizkuntza hori modu nabarian. Guk hori beste modu batera, hain tekniko, ez esatearren, esaten dugu, hori dela pertsona batek, hiztun aktibo bihurtzako benetako pausuak ematen dituenean. Pausuak, horrek ez du esan nahi, bapatean dana euskera zeingo duela, baina pausuak noiz ematen dira, eta interesgarria da, harreman hizkuntza aldatzearen ideiaren ildotik ikustea, baita, ez bakarrik, baina baita, lehen pertsona edo goera batzutan hizkuntza bat erabiltzetik, orain beste bat erabiltzera aldaketa hori gertatu dan. Kontzeptu honetan, hori Pujolarrek eta asmatu zutenean, eurek esan zuten, lehen erabiltzen ezenuen hizkuntza bat, errepertorio linguistikoan sartzea eta pausoak ematea, erabilerari begirako pausoak ematea, normalean batera etortzen dela bizitzaren momentu
zehatz batzukin batera etortzen dela, ezta? Zure bizitzan aldaketa bat daukasunean, horrek erraztu dezakela aldaketa hori egitea, eta hizkuntza testuinguru baten edo bestean gehiago erabiltzea. Eta katalanaren kasuan eurek zerrendatu zituzten batzuk, ikerketa bat egin zuten eta eurak konturatu ziren katalanaren kasuan adibidez institutora joatea, hau da, hori bazala momentu lagungarria gazte askorentzat, beste katalan hiztun asko zeudelako eta salto hori emateko. Unibertsitatea ere oso momentu egokia dela, ze unibertsitatea, ganera eurak azaltzen dute, unibertsitatean burgesia klaseko jente asko dagoela, burgesia nahiko katalano hiztuna dela, eta beraz, hori giroaneko katalan hiztuna dela, eta orduan momentu hori ere erreza dela salto hori emateko. Eurek azpimarratzen dute baita lana, jente askorentzat, guretzat lana, bezpasara funtzionario edo irakaslea, normalan ez da oso momentu importantea, ezta? Mudantza egiteko, baina Katalunian, bai, ez lan guztietan, baina lan askotan bai, lanak errazten du, ezta? Orduan, importantea da bai ikustea zeintzuk izan daitezken guretzat bizitza momentu eraginkorrak, ezta? Euskararen kasuan. Eta, guk kualitatiboan ja identifikatu genituen momentu batzuk, ezta? Noiz egin daiteke pausu hori. Eta kualitatiboan agertu ziren, testuinguru euskaldun batera bizitzen joatean. Adibidez, ni Bermiora eskondu nintzen. Orduan, Bermiora joan nintzen bizitzen eta ganera nire gizona eta bere familia dana euskalduna dira. Bikote euskaldun batekin azterakoan, batera joan daitezke ala banatuta, ezta? Guraso bihurtzerakoan ere, umeak normalean nahiko motivazio ona dira, hori guk azpimarratu genuen aurreko ikerketan ere, erdaldunen artean ere ikusi genuen, guraso asko nahiko prest agertzen direla, erabaki batzuk hartzeko, umeak euskaldunak izan daitezen, ezta? Umeak motivazio ona dire, ezta? Kasu honetan ere bai. Sare berrietan edo jarduera berrietan sartzerakoan, askotan jarduera berriak berez dakar sare berriak. Eta errezagoa da sare berrietan edo harreman berrietan baina euskera sartzea harreman hizkuntza bezala. Baina horietaz aparte, horiek identifikatu genituen kualitatiban, horietaz aparte konturatu ginen partaideia denek, hau da, pausu hori eman dutenak eta euskera nahiko txorabiltzen dutela esaten zutenek, gehienek aipatu zuterela kontzientzia hartu nuenean. Guretzat hau berria zan, ze Pujolarrek eta ez zuten hitz egiten honetaz. Eta ganera, gu galdetu esan genion berare bitu gure partaidanak esatu dute kontzientzia hartu nuen, hori ez da bizitzaren momentu bat. Ez da momentu bat, bizitzaren edozen momentutan gertatu daiteke, baina hori oso prominente agertu zen, kontzientzia hartu nuenean. Kontzientzia bitu hemen aipu bat, neska, hau da Donostia inguruko neska bat, ikastolan ikasi duena, murgiltzea, ikastola edo dereduan, ez dakit non, eskolan, bere familia estatuko etorkina dira, eta orduan berak esaten du, bere gurasoak biltzen zirela kuadrilan, bere gurasoak ziren bebai estatuko, ez dakit nongoak ziren, urrengo belaunaldea danak ziran hemen jaioak edo hemen hasitakoak ereduan ikasten zeudenak, baina gurasoak batera ibiltzen ziren eta umeak ere bai. Urrengo belaunaldia ere, gurasoekin batera txikitan, kuadrilla, danak euretarikoak, ezta? Eso zer esatearren. Orduan bitu zelan esaten duen berak. 6. maila arte edo, gaztelera hitz egiteko tendentzianakan, baina 6. mailatekan aurrera hasi nintzen euskera, eta oin gaztelera apenas ez dut ikutzen. Osea, beti euskera hitz egiten dut, familiaz aparte. 6. maila arte, tendentzia genuen guk ere bai, haiekin ginenean gaztelera hitz egiteko. Baina gero ikastolan hasi ginen, hasi seguten txarla ematen euskarari buruz, irakaslek. Ez da, txarla bat, euskarari buruz, eta zergatikan ez dugu guk euskaraz hitz egiten. Eta hasi ginen horrela, eta geroztikan beti pertsonaiekin, eta beste lagun guztiekin euskaraz dena. Momentu horretan, kuadrilla osoa danak ziren hiztun berriak, egoera oso antzekokoak, ez da, denak erabaki zuten, euskaraz hasiko gara, ez da, kontzientzia hartu zutelako. Oso importantea da. Orduan, kuantitatibora pasatu genuen, eta orduan neurtu nahi izan genuen. Harreman hizkuntza norekin aldatu dan, jakiteko azken batez, ze harreman motatan izan daiteken
ohikoagoa, eta hortik pentsatzen genuen, eta pentsatzen dugu, igual, errezagoa, ezta? Ze ikusten dugu, lagunekin dela errezena. Harreman hizkuntza aldatu dutenen artean, lagunekin aldatu dute gehienek. Familia barruko guraso seme-alaban ebarrebekin ez da hain erreza. Lagunekin edo lankidekin errezagoa da, hor dituzue datuak. Eta momentuak zeintzu dira. Guk zerrendatu genituen momentu denak, eta hor ikusi genuen, hor badaude bi nahiko altu puntuatzen dutenak, baina horiek ez ditugu hainbeste kontuan hartzen, eskolan azterakoan eta euskaltegian azterakoan, horrek esatu dute, euskararekin hasi nintzen orduan, ezta? Ikastolan, eskolan hasi nintzanean. Horiek ez dira importantea guretzat. Importantea direna dira gainontzekoak, ezta? Euskararekiko kontzientzia hartzerakoan. 10 lagunetik ia 6 esan zuten. Bai, nik kontzientzia hartu nuenean, orduan erabaki nuen. Eta gero beste batzu, lagun euskaldunak egiterakoan, lana dela eta batzuk, 3 batek, badaude beste momentu batzuk, ezta? Unibertsitatean azterakoan, 120 bakarrik, danak ez doaz unibertsitatera, esan nahi dut, gure unibertsitatea ez da hain euskalduna, batzuk ez batzu baino euskaldunagoak, eta gero besteak oso poteretsua dira, familia euskaldun batera eskontzea dut, ez du inguru soziolinguistiko euskaldunera mugitzea, baina oso jente gutxiri gertatzen zaio, bere, zirkustantziak bizitza, zirkustantziak direlako, ezta? Poteretsua dira, baina jente gutxiri gertatzen zaio. Depora gutxi daukat, ezta? 5 minutu, ederto. Ura apur bat edango dut. Eta ja maituko dugu. Ondorioak. Zeintzu dira hortik gai honetatik ateratzen ditugun eta datu hauetatik ateratzen ditugun ondorio nagusiak. Ondorio hauek batez ere hizkuntza plangintzari begira emango ditut, baina beti ere mesedez kontuan hartu gu ikerlaria garela, gu ez gabizala hizkuntza plangintzan. Orduan gu hizkuntza plangintzan daudenengandik ikasi nahi dugu. Baina guk ezin dugu esan, hau egin behar da, beste egin behar da, guk ez dakigu. Baina bai uste dugu gauza batzuk agian ez dakigu ondo zelan, baina egin beharko liratekela. Adibidez, harreman hizkuntza aldatzea zaila da ideologia apurtu beharko genuke. Eta horretarako guri okurritzen zaigu, ez dakit, kanpainak direla, mintegi zehatzak pertsonak esperientzia konpartitzeko eta erakusteko jenteari posiblea da harreman hizkuntza aldatzea, jente askok lortu duela, apur bat esperientzia partekatzea, mintegiak antolatzea, ez dakigu zer egin behar da, baina ideologia hori apurtu behar dugu, izan ere, pertsona batzuk, ez dira asko gehienak ez, baina badaude nahikotxo pertsona hori lortu dutenak, orduan argi dago ezinezkoa ez dela eta ideologia hori oso kaltegarria da. Orduan, hori egin beharko genuke. Eta gero, egin beharko genuke beste gauza bat, guk uste dugu dala, eta zentzuzkoa da, eta zuek ere, seguru ados zaudetela, ez dute zer deskubrituko, baina neurriak hartzen direnean, jakina, kontuan hartu behar dugu, profil oso ezberdinak daudela. Adina kontuan hartuta, bai ez bakarrik adina kontuan hartuta. Lehen ez dut esan, baina gure ikerketaren beste helburu bat izan da, apur bat, hiztun berri profilak zehaztea. Eta hori ere egin dugu, ez dut hitz egin honetaz. Hiztun profil oso ezberdina daude, eta ezin ditugu hizkuntza neurri berberak egin profil bati begira eta beste bati begira. Baina profilak esaten dudanean ez dut esan nahi bakarrik, testu inguru soziolinguistiko ezberdinetan bizi direla. Aldagai asko daude hor profil ezberdinak ematen dituztenak. Eta hori dana kontuan hartu behar dugu, hiztun berri danak ez dira bardinak, euskaldunak ez gara bardinak. Orduan hori kontuan hartu behar da, neurri zehatzak hartu behar dira talde ezberdinetan. Gauza batzu guri okurritzen zaizkigunak, ezta? Umeen kasuan. Umeen kasuan, umeak ez dute kontzientziarik, argi da, umeak jolastu nahi dute, ondo pasatu nahi dute. Ez dakite euskara hizkuntza gutxitua da, laitz egin behar dugu, hori dana bosta sola zai, ezta? Eta argi dago, lehen esan dut, harreman hizkuntza aldatzea zaila dela ideologia apurtu behar dugula, bai oraindik oso biziri dago gizartean. Hori kontuan hartuta, aleginak egin beharko genituzke, umeek txikitan esartzen dituzten harreman horietan, gaztelaniaz izateko
ezartzen duten hizkuntza bakarra. Bale? Orain arte beti ari izan gara pentsatzen, ez edo euskeraz edo erderaz. Baina batzuentzat, oraindik gaitasun oso urria daukan pertsona batentzat, testuinguru oso ordaldunean bizidan ume batentzat, bere moduko hiztunekin, harreman hizkuntza, 3, 4, 5, 6, 7 urterekin, euskera bakarrik ezarriko duela pentsatzea, ez da realista. Saiatu beharko genuke behintzat hizkuntza biak izan daitezela, ezta? Gero, euskera sartzea errezagoa izango dalako, bestela, ikusi dugu zaila dela, ezta? Orduan hori kontuan hartu beharko genuke. Eta beste ideia oso importante bai askotan eta foro askotan irten dena da gaitasuna, ezta? Gaitasuna, zelan irakasten dugun gaitasuna, ezta? Hori planteatu beharko genuke didaktikaren aldetik guk uste dugu. Gaitasuna, zen olako gaitasuna irakatzi behar dugu eskolan, batez ere. Irakasten dugun gaitasuna oso dago idatziaren gaitasuna, gaitasunaren oso ikuspegi tradizionala da. Ahozkoaren gaitasuna egin beharko genuke, ahozkoaren gramatika erakutsi beharko genuke, ahozkoa, ezta? Baina horretan oraindik lan asko dago egiteko. Ja gazte talduen kasuan, orduan ja erabaki hauren aurreia kontzienteagoa dira. Orduan, hor guk uste dugu kontzientzia garatu behar dela. Eta hor zer egin beharko litzatekela euren gana llegatzeko. Badakigu batzuen gana azkarrela llegatuko, ez daukatelako interes handirik, baina beste asko, badaude, beste asko, interesa dutenak, aldeko jarrera dutenak, baina igual ez daukate horren besteko jarrera proaktiboa, baina igual apur bat lagundu eskero, bultzatu eskero, jarrera reaktiboaren bidez gauza asko egin daitezke. Eta gero beste batzu badaude, lehen adibide bat eman dizuet, jarrera proaktibo argia dutena, baina laguntza behar dute laguntza, bestela dana daukate kontra, ezta? Orduan lehen momentu horiek lehen aipatu ditugunak aprobetxatu beharko genituzke, ezta? Institutora joatea, edo lanbide heziketara joatea, unibertsitatera joatea, momentu horretan hartu emanak berriro egiten direnean, eta batez ere leku ezberdineko hiztunekin, hor zer uste dugu, aprobetxatu beharko genituzkela momentu horiek. Eta, balduen kasuan, zailagoa da eragitea, ezta, modu egituratuan, baina hor ere estrategia garatzeko ekimen asko egiten ari dira, eta gaur bertan ere asko hitz egingo duzue horretaz, ezta, harreman hizkuntza aldatzeko ekimenei buruz, orduan ni ere naiz hartuko horretan, zuek asko ere hobeto azalduko duzue. Eta nire aldetik hori da, eskerrik asko.